Kaixo. Kaixo. Estamos. Ondo. Oier o Aimar o Zientziatu? Oier. Oier. Zu Aimar. Bai. Opa, zoriona bi hoi, Eskerrik asko. Somos zuen eguna. Ondo. Ondo. Kasolan? Ondo, bai. Kastolan oso ondo. Hori... Oso ondo. A ver, ondo bukatzen dugu. Buena salida tiene, Sí. Un reprise. Ze bazkatzuen dezuen normalia? Makarroiak, barroza... Hori da, partio baino lehena hori. Adina pasala, Bai, ni bai zuen adinakin berdura batez. Arroza eta pasta. Baixuak. Tarrango astean bai. Hartu. Ontxe. Novia, igual novia. Horari batzuk hor bizia, batzuk. Bai. Hore batzuk. Darreta ingurun. Bai. Zein izan zen zure jokalari zaiena atakatzen? Atakatzeko? Ez zenzu ezagutuko, baina Roberto Carlos igual. Real Madriden jokatu zuen, bakizu, Brasildar bat. Zan oso Fizikoa. txikia, oso bizia, azkarra, indartsua, eta gero bai atakatzen oso ona zan, pizton golpea zeukan. Eta igual bera esango nuke. Zein izan da zure golik hoberena? Goliko berena? Ez ditut asko sartu, baina... Penalti eta jarreka. Igual... Zakit. Bigarren mailan Herkulesen kontra hola bolea bat... Igual politena hori. Baina garrantzitsuena eta... Netzako gustokoena, bigarren mailan geundenean bai... Bazkenengo partiduan penaltia Celtan kontra. Nintzidaten errepikatzea eta horrekin geldituko nintzateke. Respeto ez, igual. Era zelaixa handixa da, eta jokalari handak dare eta hori. Eta bai poz asko eta bai ikadagarri xa. Bueno, hemen daukazute, zelaia, biak. Partidu honeko zen egon eta zuet disfrutau, bale? Vale. Asko animau eta Paskaldu eta jana ez zutena, ondo pasa, bale? Venga, bai. Bai, hemen egotia bai, placer bat eta izan da. Realari eta Eusko Autori, eskerrak ematia. Gainera garaipena eta hurrengoan derbixa bai egongo da, eta gogoa. Pa Real! Venga! Vamos! Venga!